daitezkeen gauza ederrenak ez dira. Mezurik sakonenak ez dira oraindik esan. Herrialde gehienak herrialde ez ezagunak dira. Esten zumat gaiza, esten zumat jente den mundian. Esten herrialdean sortu ginen, eta geu ere izan esan gabe doa, ez garen agara. Dena gabezia, dena atzetasuna. Dena bitartea, dena otzaldia. Dena aldartea, dena lekutasuna. Eta egiteko gehienak egiteke ditugu. Poemarik behinenak izkiriatzeke daude. Ez diren gauzak ere, badira. Bizitza, ez diren gauzez ere, osatzen delako.